Launok, txorien ezaleok, Mariz Kurrena, zure atzokago errezeta hobetu nahian, ni gaur, bueno, errezeta famatu batekin, bakizu nik enuele zautzen errezeta hau, eta hori nola iru aste lagun batekin zigun, eta osua, eta esan, zuk, zukaldari izan da errezeta bat zenun ezautzen da. Ez. Eta hori mundu daukezula. Pentsa, bantofi. Zuek ezautzen duzu, hor, bai, batzuk egin zuela, bestatzuk, bantzeltzen esan du, Pat Morrison, ez, bantofi. Margaret Thatcherren postre gogokoena, eta lehen aldiz liburu batean, o errezeta liburu batean idatzi izan, ni jaio nintzen urtea. Pentsa, ze historia daukan. 74koa. Ui, ba, esan, ja, ja, nintzen atzeraka kontukitzen. Bai, iru eta malauan, argita, bueno, berez, hau, iru eta maikaren horti inguru hortan erasmatu omen zuten, baina, bueno, ba, errezeta liburu batean lehen aldiz iru eta malauan agertu zen, eta, bueno, ba, errezeta, benetan, erraza, ez daukena inungo komplikazio, gup, behitu gaur, pixkat, komplikatuko du programa betetzeko. Eta oinarria, ingo dioguna, holako, ba, tartan oinarri normal bat, ero, ez? Oinarri hau gero erabili alduzu, edozein gazta tarta bat iteko, ero txokolate tarta bat, ero limoi tarta bat, nahi duzuena, oinarri bat behar duena. Baina berez, errezetau, errezaldera itera, gaiet, betiko oinarria, gaietak berrinduta gurinarekin, bikain geratzen da, niretzako aukeran igual gozoegia, nik horrela probatu nuen, eta iruditu zitzaien gozoegia. Eta gero, zer da, pantofi da, azkenean laburpen bat, bananak ibiliko ditugu, eta tofi. Tofia da karamelu bat egiten dana, ba, karamelu bat, eta esne gaina, ez? Nasketa hori. Orduan, berez da, oinarri egingo dugu, tarta oinarri hau, gero karamelu bat egingo dugu, horri esne gaina eta gurina bat egingo dugu, tofe bat egingo dugu, tarta oinarri hori daukagunean, egin daukagunean labean, botako dugu oinarri hortan, utziko dugu hori ostutzen pixkat, gero banana batzuk guriñaz eta azukrarekin salteatuko ditugu, bertan gainean jarriko ditugu, eta gero txantilli bat ingo du, hau da, ez negaina, azukrarekin da bainilla pixkatekin arrotu, eta painduko dugu gainetik, eta listo. Nik igarri moduan, hemen estizko karamelo batzuk ikarri jut, horrek birrinduko ditugu, eta holan, kurruzkari puntu bat, eta gero gainetik botatzeko. Baina berez, hau baino errez eta errezagoak gutxi ongo dira. Eta, kombinazioa da, bikaine. Esan. Banofi. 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 Banofi, esan duan, no? Banofi. Zu esan duzu, bantofi. Ba, bantofi da, tofu, eta holan tofiarekin, tofuarekin inaldan, barientea, zegoan da, bueno, horrekin. Banofi. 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 Haupa, Iron Maider. Iron Maiden famatu esan, baina euskaldun entzako Iron Maider. Zeona, egitan, Iron Maider. Zuk ez daizu norran Iron Maider? Maider runda, borrokalaria, otzandiokoa. Berak, juntzalean Olimpiar jokoetan, 2008an, Pekinen, bosgarren postua diploma eman zioten. Eta gero, Londresen 2012an urtean, irugarren egin zuen. Eta familiak eta animatzeko, kamiseta bat atara zuen, Iron Maider, burdinezko Maider. Eta horti dator, Iron Maider. Eta oso nada. Oso. Ba, kamiseta eta autentikoa zan, da, bueno, hor, irugarren postuarekin etorre zan, eta, bueno, borroka munduan, Euskal Herriak eta peninsulak eman duen borrokalari adoretsuena, eta gainera, oso gazta hona egiten duena. Artista, bai, oin hortaz bizitio. Oin dela, noiz ezan, Gabona baino, lehen hau, uste dut, ibili ginelan otxandiotik hanbuelta bat ematen, menditik umeekin, eta han ikusi genuen, bere ardekin, eta normalean, han ingurun ibiltzen ganen, beti, baserri ingurun lanian. Eta lanian, ni hasi behar nahiz gaur. Bai. Ezan dakoa. Lehen gota bain, oinarria. Oinarrirako dago, 500 gramo irina, eta hemen 250 gramo gurina pomada eran. Hau, naziko dugu, hasiko eskuekin nazten, gero botako dugu azukreko jarakada erdi bat, gatza pixka bat, eta arrautzako ringua bi dira berez, baina txikia diren ez hauek agian hiru botako izkiot. Hori, gehituko diogu, eta behin, onartu duenean arrautza, esnea, 125 gramo. Naziko dugu, eta holako ore bat lortzen duenean, bilduko dugu plastikoarekin, eta hori oskailura jungoan. Lusatu, 180 gradutan labian egin,
gero, bueno, prozedura guztia, ekusiko duzula, eta benetan, merezi duen postre bat, etxian eitia, eta gomendatzen dizudana, eitia. Bale, segundu txiki batean, bueno, ba, jarraiekoakin jarraitu baino lehen, hemen aipamen txiki bat, ba, zigorrek aipatu duen, honako ordezkatze horrekin, ez? Hau berain oinarri hori indaitekela gaietekin. Horri eutxita hemendiken eskerrak, eskerri beroenak, ba idatzi digu Josebak Oriotik, ba eskatuz, bueno, ba eskuratzeko osagaiak eskuratzeko zailtasunak izaten ditula batzutan, osagai gehiegi diela batzutan, errezeta txikiagoak egin ditzakegun, kasu hontan gaurkoa zigorrek esan bezala, bueno, ba osagai gutxikin da eta bueno, ba, nik uste beti ematen ditula hemen aukerak, ez? Zerekin ordezkatu, bai. Eiten ditugu errezeta errezak, errezeta tradizionalak, bai. Kanpoko errezetak, osagai ezberdinak erakutsi ditugu, eta guk, ba, ulertzen dugu batzutan, ezaia izan daitekela, baina normalean beti ematen ditugu aukerak, ba, osagai hori aldatzeko gertuko zerbaitegatik, ez? Eta hori normalean beti ematen dugu, eta, bueno, ba, ondo da hola jakitea. Bai, hori da, hori alde batetik. Eta gero, esan bezala, eskerri beroenak, ba, zuen iradokizunak guri proposatzeagatik, helarazteagatik, eta horretarako gogoratu hemen helbide bat duzuela, mail helbide bat, txorienea@eitb.eus, eta bertara idatzi guzue, bueno, ba, zuen kezkekin, irizpidekin, dena delakoarekin. Piropoak botatzeko ere bai, gu prest. Jasotzeko, barkatu, jasotzeko. Gu piropo jasotzeko. Gu bidatzeko zuen, artista bat duzate, majos. Simpatikos, guapo. Ostra. Gora etorriza, Bueno, babi da, guain, gorago etortzeko, ba, pixkaten menez, bantofi, hau, banofi. Bai, banofi tarta. Banofi tarta hau, berez, bertan dauden bi protagonistei bazordien olako hitz elkartu bada, fusionatu bat. Alde batetik tofia edo krema hori, karamelu krema hori, eta gero banana hortidoa. Hau, bueno, guri agian esango dugu, ba, gaur egun dago brokomole, dago, ba, ai, brokomole, bueno, ba, uztarketak, ez, bi hitz hartu, bi osagai printzipalak edo protagonistak hartu eta hortiken olako hitz elkartu bat sortzea, dago brokomole, hau da brokolia eta aguakatea guakamole bat sortzeko. Gero da hor, krufin, ez da gitezatzen duzuen, yes. Krufin da kroasan eta muffin, ba, biak elkartuta errezeta bat, fusio bat, eta hau kasu honetan hola da. Baina, gauza zer den, hau 70. hamarkadan sortutako errezeta bat izanik, eta hitz hori ere ordun sortutakoa izanik, garai hartan guaizela, originala zela. Hori horrela, bertan, ba, ingeleraz, ba, onartuta da hon, hitz bada, eta hiztegin ere, ba, beraiek erabiltzen due, bueno, ba, esan bezala, tofia eta banana du, zaporea dun edozin errezetari deitzeko. Ez honi bakarri, beste edozini ere bai. Ordun, esan dakoa, Ingalaterran sortutakoa dago. Bera, handa hoja bueno, korri hori. Hor polemika bat egon, zan ez gaion, ez zuten atera norbaitek esaten Amerikarra zala errezeta, eta hor... Badakizu zergatik? Zergatik. Bueno, ba, hau berez Ingalaterrako The Hungry Monk Restaurant, hau da euskaratuta Tximu Gosetiaren jatetxean zebiltzan, ba, bertan olako Amerikarra zen errezeta bat hobetu nahian. Berez horti bai dago, Amerikarra, jatorriz Amerikarra zen, errezeta bat hartu eta esan zuen, hau hobetu inbar deu, hau geuri inbar deu. Eta horretarako, bueno, ba, hainbat eta hainbat saiakera intzituen, ba, frutas bederrinek sartuz, mandarinak, sagarrak, eta bar, zein zen errezeta, Blum's Coffee Toffee Pie. Yeah. Gogoratu gulengoan pai bat egin genula eta nola den krema bat, ez? Bueno, ba, eta gero nola di joan oinarrin gaieta olako ba, ore bat edo, ba, gutxi gora bera hortik abiatuta. Bueno, ba, esan bezala jatetxe hontako nagusia eta bertako txefa olako saiakeratan aizienen, ba, hainbat eta hainbat fruta erabiliz, nagusik esan zuen, makentzi nagusik esan zuen. Bai, banana probatzea. Eta hau duan txefak esan zion, ei, oaingoan bai, oaingoan lortu deu. Eta hortik abiatuta, ba, gaur egun daño, hainbat eta hainbat, ba, nik uste munduratuta, ez? Bueno, zuk ez zaire nula ezagutzen, ez? Zuk ezagutzen zen, no, jaiore? Gaina zu baino gutxo ni ez naiz zu bezen beste atera mundura. Ja, baina nahi dut esan, a ber, gero egia da, behin ezagututa, azten zai irakurtzen berataz, eta toki pila baten daude, errezeta pila bado, berzio ezberdinak, eta, bueno, famatu da den errezeta badala. Bueno, eta nik uste famatu gointzula ere, Margaret Thatcherrek bere garaien, bai, bere gustoko nahomentzen, beste bai. Postreak kasu hontan. Baina, bueno, zuego goratzen duzu, emakume hau, lehen ministro izan zen. Iron Maiden! Hau bai, Maiden, Iron Maiden! Woman.
Burdinezko dama, hobeki, woman ez dare, lady, ez dakit, hola, nola ditzen zitzaia, baina la dama de, de hierro. Iron Maiden? Bai, bai, Maiden. Iron Maiden, bai, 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 Iron Maiden taldearen izena da, tatxerregatik. Iron Maiden. Bai, bai, ez behiratu, hola, egia da. Yeah. I know. No, I don't know. Yeah, yes, I know. Thank you very much. Bueno, zein zen Margaret Thatcher ezagutzen ez duzu nontzat, edo behintzat pixkat gogoratzeko garai hartako olako, ba, bere... Ba, hemen esan lantaldean ikustu dut, lierni jasaldu bihar diosala bakarri Margaret Thatcher, zebesteak denek ezagutu duzuten hori. Bueno, ba, adi, adi, Margaret Thatcher erresuma batuko lehen ministroa izan zen emakumezkoa den, ba, multzo hortan, bere ondoren gerorago bigarren emakumezko bat izan da, baina behintzat izan liteke edo esan liteke berak historia egin zuela, ba, alde hortatik. Ez hortatik bakarrik, 11 urteetako olako legealdi bat edo osatu zuen, eta esan liteke 20. mendetik, ba, onaino behintzat edo luzena berak osatu duena. Tony Blair uste 10 urte bete zitula, baina, bueno, ba, bera, esan dakoa. Eta, bai, baina, bueno, ba, bueno, nik akordo dutan egizan, da, hori, entzuna, eza, ero oso maitatua, ero gorrotatua mentzala. Bueno, toki guztietan bezala, gaur egun ere ze gertatzen da, berdin dio zenekin, ba, pixka ateratzen den batekin edo followerrak ditula edo haterrak, ba, orduan ere, bai. Hala, ba, gaur egun da, bai, haterrak, bai, followerrak, ez, bueno, ba, berak berdin. Batzuentzako, ba, herrialdea salbatu zuen emakumea izan zen, beste batzuentzat, ba, ondarmen dira, eramantzuna. Baina, bueno. Baina, zuena da, dana privatizatu, ez, oza, herriarena ero gobernuaren hasi den ba enpresa guzti horiek saldu zituen. Hemen jartzen ez. Desregulazioa, enpresen privatizatzea eta merkatuen askatasuna defendatzen zitun. Bera kargura iritsi zen momentu hartan olako politikak etziela ohikoak edo etziela behintzat ematen, baina berak indako hau edo berak sortutako formula hau gaur egun zabalduta dago edo ez. Ez algia arnasten nahi. Ez da, no, bale. Ba, honen dana, korreo, dana, saldo ino menzuen. Dana, ia dana, uste dukatzen zela, pika osaki ditza, bertako orduan zen osaki ditza, eta... Bimi, osa, barkatu, bai, bai, 1970 meretzitik hasita. Bai. Ez? Baina gaur egun hori, hemen daukegu. Bai, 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 bai. Oire, bai. Truko. Hau, atzotik, bezperan eitea, obeda, eh? Bueno, ba, inditugun neurrikin, bi iru oinarrintzako, tamainotako bi iru oinarrintzako badukagu, eh? Orduan, hau, badakizu ekero, izozgailuan gorde, mostu behar duzuna, eta osgailuan egun batzuk irauten ditu, eta bestela, izozgailuan sartzea badago, eta gorde beste baterako. Hau guk, osgailura, beste egun baterako. Eta hau erabili alduzu, edo zein, tarta oinarri egiteko. Oin, arrabola hartu, mostu ingo dut, eta bi paperen artean, lusatu holan bestela ibili behar da irina botatzen, da irinik ez botatzeko, lusatuko du, gainean jarri, zulotxo batzu egingo ditugu, eta la bera, maus bat minutu, onda lero. Margaret. Margaret, Margaret, ba, bida, nahi Margaret egi esan gogoratzetena bere gandik da prentxan, prentxan irakurritakoa, prentxan ikusitako argazkik eta barba bai, oroitzapenetara eramaten haute, baino ez da gauza bakarra oroitzapenetara nio ba, bideratzen nahuena. Kasu hontan Naparroan badao toki kutxun bat, Napar askontzako bezala, Euskaldun askontzako bezala, erlijioso askontzako bezala eta ibiltari askontzako bezala. Zein toki den hori Aralarko Mikel Done santutegia. Eta Aralarko bizat... juntzera? Bai. Abixatu gabe? Bai. Ikustazu zuek ere. Erromes, Fededun, Mendizale, Ibiltari eta Euskaldun askoren topalekua da Aralarko santutegia. Bertan, gure gaurko intentzioa goiaingerua gurtzera, Teodosioren katei osasuna eskatzera eta batipat bertako ikuspegietaz gozatzea da. 1217 metrotako garaieran dagoen santutegia eraikuntza erromanikoa da. Bertako historia 11. mendean kokatzen da eta, bueno, ba, besteak beste historiaz gain zer kontatu ugari duenez barneratu gaitezen. Teodosio Goñikoaren ustezko kateak hauek dira eta, bueno, ba, benetan ez omen dago jarraibide zehatzik. Hiru buelta ematea bai, baina handiarekin edo txikiarekin norberaren baitan omen dago.
Ez hori bakarrik, santutegiaren barruan, San Miguel edo Mikel Deunaren kapila dago, eta antzina honi ere hiru buelta ematen omen zitzaizkion. Gure kasuan edo nire kasuan osasuna eskatuko dut beraz, bueno ba, hiru bueltatxo, nire gatik eta zuen gatik. Aspaldi dandik esaten da edo esaten zen behintzat hemendik zulo honetatik herensugearen orroa entzun zitekeela, baina hori duela 10 urtetatik ona ezinezkoa da. Bertan bezola edo estalia dagoelako jendeak zaborrak eta bueno, bestelakoak botatzen zituelako. Bertan burua sartzen da eta honela norberaren beldurrak gainditzeko onako fede ekintza bat egiten da. Beraz, bueno, ba ez dakit, beldurrik baldu edo nik bada ezpada burua sartuko dut. Mendukio zegoen isiltasun bera. Hor, katekin nolan, sokasaltoa nolan ibili berra? Ez da sokasaltoa. Katesaltoa. Ba, ez da ere, baina buruko minek entzeko erra da. Gero nire trilogiekin sartzen zaite, baina zube hor, katiekin, hiru buelta. Eta lan bestia bide, hiru, ez? Bai, baina ibak ez zati den. Urkiolan bost buelta emote zizkio horriak. Zuke bost buruko mine matizkizuen egunen, Urkiolara joango naiz. Momentuz hiru buruko mine matizkioz eguneko, orduan, bueno, ba. Eta kendu izkizu? Momentun kendu zizki, noain egin hasi zait kargatzen burue. Berrio, morroso. Bai, berrio, ba, ma, mendikatea eta laizter baten. Bueno, oinarria, listo. Oinengo diguna da, gainean jarri. Zapaldu, iriki, eta ero, sardeska batekin. Zulatu ero, ez dela txitsiri batzuk ero sartzia gaizki ez. Pixu-pixu bat gero ez altzatzeko labia. Eta egun da laro egradutara, ama bortan minutu, eta oinarria egin da. Bale, ados. Baina eta txerretaz horrekin dut zego? Bai, ditu, bakizo kontu txiki bat, bitxikeria bat hemendik, anekdota bat. Ez dakit hau horra azalduko zen prentxan edo ez, bere garaien, baina badakizo, bere ministro izendapen aleni, ministro izendapen egunetik gutxira, Ingalaterrako edabide batek, kasu hontan, egunkari batek, olako titular bat edo, idatzizun honako hau. Lerro buru hau, bai? Maiatzaren lauean idatzizun, ba, omentzeko edo, olako zorion agur bat bidaltzeko Margareti. Eta hau jartzezun, orduan, hau zer den olako keinu bat Star Wars, garai hartan edo momentu hartan, pelikulako, sagako, zer? Bai. Kasu honetan irakurringoet Star Wars itxaropen berria estreinatu zen eta bueno, hor badakizuen nola bertan esaten zen edo indarrak lagun zaitzala, ez? Ba, honek hoi esan nahi du. Indarrak lagun zaitzala magi, zorionak. Gauze zer den honek esan nahi dula maiatzak lau, hitz joku bat dago. Honek maiatzak lau esan nahi du, baino ingeleraz irakurrita esan nahi dula May the 4th. Ba, horixe. Indarrak laguntza itzala magi. Horregatik, maiatzaren laua da Star Wars edo La Guerra de las Galaxiasen nazioarteko edo mundu maiako eguna. Etx, kontuz, baita frikion eguna ere, eh? Bai, neko frikia dira. Star Wars. Osta, bainek uste dituzu garai hartako nik, neko jarraitzea izan naiz. Eta, bauruan ikusten gendun, eta usten duen, nola, efektu espeziala zin da, laletxe. Eta, gaur egun ikuste osu, eta zatu. Bueno, medikoa badaukatela, eh? Osa, zerbitu noiz egin zen. Noiz grabatu ziren filma horiek, baina gero ostrak aurre egun egiten denakin. Berdin esango dugu gehi urte barruguk, eh? Bai, ziurreni baino, noiz bat ikusi duzu making of nola egiten zituen horko efektu horiek eta... Nola? Bueno, ba, maketa txiki batetik, hartuta ez dakiz zein angulutatik, eta gaur egun esaten zu, kontxo, ba, izu, momentu hartarako, bazen, gaur egun dena ordena gaiuz da, baino... Bai. Azken finen zenbat urte, 40 piko? Errez. Errez, ba, bentsai, 40 pikoan ero izan zen. Oida, hau bentsat izan zen 79. urtean. Honako hau, esaldi hau, itz joku hau, eta ordutik da maiatzaren laua frikien, eta La Guerra de las Galaxias, Star Wars edo galaxien arteko gudaren egun hori. Beraz? Ba, hoxe. Pena interesante.
Eskerrik asko. Margaret. Eskerrik asko. Bueno, diz, zulatu iten dut, torrela gutxiago altxatuko zaigu, eta hau, esan dako bezala, jatitxetan normalean, aseguratzeko ez da lehigoko, papera jartzen da, eta beti izaten ditugu txitsiribako garbantzu batzuk, esaten da, garbantzu pare bat kilo, hortako erabiltzen dienak. Egiten bai jozu askotan olako tartak eta, izan zazuek eroiek kozinatzeko, ez duen aprobatu inoiz da eroiek kozinatu aldien. Nik ez da ere, baino bai, azkenen pixu horrek ba eusten diola, ba, ez? Papera jartzen duzu gero gainean txitsiriba, normalen garbantzuak izaten die, eta gero kendu. Bai, komeni garria da, 10 minutu utzi garbantzuekin, eta ero papel hori kendu eta garbantzuak kendu, ja ez da altzako, eta kolore pixka demateko aldera, ba, beste bost bat, ero 10 bat minutu, ezer gabe. Bera, eta denbora sartu gehiot, 15 minutu. Zu izana altzea, santutegian, Aralarko santutegian? Ba, santutegian, bueno, egon da nau, ustu, salda hartzen pasatu ginela handik egon ginen, ez da ginen, non dizen ginen gu, egon ginen etxarrin ustu kanpinean, eta korrik egin menditxik jun ginen, ez da, berreta piku kilometro ginen itxun, eta santutegiti pasatzean zerbait hartu genuen, baina nian, Aralarri muru hortan egona izanen beti mendian. Osa, santutegian, egon da nau, bitu, ez urra, autokarabanakin, aizea kristona, ematen zuela autokarana eramango zirula, gaina heldu ginen berandu gau ez, gabeko amarretan ero, aizea euria angoran aparkatu den, eta almohan loikia zan, eta zan gendun, ai ama, inortzegoan erengo azteko, eta zan, hemen dik eramango gaitu. Eta gero guardetxera jetxi ginen loiten, ze bestela, aizeak eramango ginen. Hori zen, hori izan zen zure esperientzia santutegiarekin. Ba, ba, bestela bai, ez da, norbait santu matera sartu zanekin, eta etzuen nahi nekan loikia, eta popatik hartzea bieldu nien, hola, talkoan. Ez zen nion done Mikeli laguntzaik eskatu edo. Ez, ez, nikan hartu, eta errexen hartu, arrankatu berria, eta por, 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 bera. Eta bertako elezarra edo, badakizu zeinen, nundi datorren, santutegiaren oinarri hori? Ez, kontatu, kontatu. Jopelaz, bau amaikagarren mendetik datorren gauze da. Eneuen ni ordu nahi, ene bilen emendik. Harrapatu gara hiortan, oporretan, kanarietan erbiliko nintzen. Autokarabanagin. Orduan, autokaranik, ez? Autokarrua. Bueno. Idikin, jo. Astiro, astiro, baina toki guztietara iristen zan. Eta ero loitzeko atzian, txak. Otan, lasto gainean. Oso, danetik asmatuta da, baina, jaina. Dana. Tofi aiten noa. Bale, hortarako. Azukrea, ura biruko jaraka da, eta hauek karamelatzen utziko du, eta gero esne gaina botako txugu. Esne gaina, ero bitako bat, ero pixkate peldu, oskai zutan, ero mikroin labean, ze hotza botatzen badio zue, bueno, normalean karamelo indadonan xina betera jarri, eta ero esne gaina botatzen dugu, aldala, pixkate peldu eta hobeto, txinpartak eta gutxi botako ditu. Ze horre botatzen denean, nasketa gertatzen denean, karamelo oso beroa dago, eta esne gaina gotzotza botatzen badio, ba hor dantza gotena. Eta ero gurina. Eta hori moldeari botako diogu oinarri moduan. Eta hori izango da, geratzen daulako batofia, holan krematxu, ez da geratu, ez da karamelatuko gogortu, ez da ingo gurinari eta esne gainari esker. Eta plantanoarekin, bananoarekin, ikusgarria. Bueno, bani nereakin jarraitukoen naparrona izanik, bueno, ba, santutegiaren ingurukoa dakarkizuet. Ba, bertako historia, oinarritzen dena ze garaitan, erdiaro, hasiera horretan, ba, gutxien ez, ez? Honen ardatza Teodosio Goñikoaren penitentzia, eta, bueno, ez dakit, elezarra itxu duzuen ez baita edo ez, baina, bueno, antza Teodosio ezkondu eta jarraian segituan, ba, gudara aldegin beharra izan duzuen. Gudara aldegin dakoan, bere emaztea Konstantza, ba, gelditzu zen jauregian, Teodosioren gurasoekin, eta bueno, ba, adeitxua izanik Konstantza, saliteke jauregiko logela nagusia gurasoi utzi ziela. Urten ostean, denboraren ostean, hori da Teodosio etxera bueltan zela, bueno, ba, bidean antza, basa jaunez, mozorrotutako, ba, deabruak edo, olako tentazio edo tentaldi edo gezur batzuekin, engainatu omentzuen esanez, ba, Konstantza, morroi batekin edo, bueno, ba... Gueratzen zela. Oeratu edo bentsat engainatu itzentzula. Orduan, bueno, Teodosio amorru batean etxera iritsi, goizaldean etxean sartu, logela nagusian sartu eta bi koskor ikusi omen zitun. Amorruak jota ezpata atera eta bertan erail zitun.
bueno, ba, momentu hortan edo handiken gutxira Konstantza azaldu mentzen mezatik eta bueno, ba, sarraskia zo hartu eta Teodosiok bere buruari emanda Erromara joan omentzen ba, barkamen bila edo barkamen eske kasuntan aita santuari. Eta aita santuak penitentzia gisa edo zigor gisa zerrezarri zion ba, kateekin lotuta ba, ibiltza gerritik, bai gerritik eta bai hanketatik. Eta ala zebilela nora ezean, Aralarko mendizerran, han izaten omen zen erentzugen bat edo kobazuloren batean, non bai. Erentzuge honi ofrenda gisa herriko ba, pertsonan bat edo eskaintzen omen zitzaion. Mm-hmm. Eta han omen zijoan pertsona hau, ofrenda hau edo han omen zijoan, eta Teodosio ere baino era ezean, eta bueno, ba, Teodosio bere bizitza ba, miserable eskainizun ba, honengatik, ordezkatu zen, eta han sartu zela kobazuloan antza, erentzugeari. Aralarren kobazulo asko daude. Mendukiokoa ezautu genuen, badauka, bai hori da, badauka, eta han esan zigun Amaia Gobilarrek esan zigun, hango haute zen, auskalo, auskalo, elezar bada eta ez dakigu. Mm-hmm. Baina, bueno, ba, hori, ba, han sartu zela kobazuloan, erentzugea azaldu mentzen, eta Teodosiok ba, momentu hortan gora behira laguntza eskatu, eta Done Mikel edo San Miguel azaldu mentzen, ezpatarekin ba, erentzugea akabatuz. Horti dator, eta, bueno, ba, kateak ere moztu omen zituen, eta hor ikusi dituzun kateoik. Oie dio, benet, oie. Bai, buruko mine, mengo buruko mine harindu ditean kateoik omen die Teodosionak, izatez, antza. Horrek pixua izango zuten, ez? Zan ze, busketa bi, ez? Bai, gerritik eramateko, unero emateko, bai, izango zuen, izango zuen. Bai. Moldagaitze, san litzeke, ez? Moldagaitze izango zen, baina bueno. Bueno, ba, horti dator, historia hori da azken finen, penitentzi bat eta... Entzuntan auken, entzuntan auken, eta oin esaten da hori, entzuntan auken historia hori. Bueno, bueno, ba, behin kateak askatuta eta nun bait, bai Teodosiok eta bai Konstantzak eraiki omen zuen lehen olako santutegi moduko bat, eta gero, hau jarraiekoa izango litzateke. Bai. Eta, bueno, ba, bertan ere urtean zehar pasatzen dien bisitaren kopuru izugarrie da. Bai. Eta guretzako Naparrontzako ere oso esanguratsua. Batipat hor badau udabiden edo ez, ateratzen da eta gurtzen da eta bar. Guretzako behintzat horrekin hasi gea. Hor Aralarreko mendikaten zatia handiena Gipuzkoan bai. Eta bueno, horren lekuko ere da hor maiatzan baten ere larreak irekitzen egiten den festa hemen Gipuzkoan. Bai. Ze Aralar, bai, mendizerraz gain bada, ez? Hola hartzaientzako edo uda parte hortan abereek eta ardik eta bazkatzera eramateko toki garrantzitsu bat. Zenbat eta zenbat borda ote daude hor. Gure alabaren izena horti dator. Araitz. Araitz Baiaratik. Han maioak da euskaz, eta bueno, baiaren bai, maioak, bai ba, mendikate edo mendilerro hortan dauna, baina maioak ere dantzaleku izan zen, ba, 70-ko hamarkadako jende askorentzat elkarpuntu garrantzitsua zen. Zan nuntze dut, maioak? Hortxe, Azpirozko gainortan. Ez dut ezagut. Nik ez dare, baino entzune, bai, bueno, nik dauketen agogoan da, bueno, ba, orko hor merchandising existitzen zen. Beste no. modu bat ulertzen zuen hor merchandising. Ara, erredozen eta nola, bueno, erredozen esateagatik ez, edo kotxetan nola lunan edo kristalen, kotxeko bai. Kristalen maioak jartzen zuen. Bai, eia jende horako pegatinak inero. Bai, oizen merchandising. Total. Totala. Eta zenba bizipen, pagorez eta arren, konta eguzu zuen bizipena maioaken izan dakoa, zein jarai hartako zein ospetsu ezagutu zenutenan, ikusi zenuten edo entzun zenuten zen. Ospetsu gara juten zien? Garai hartakoak. Pantxo eta Peio. Bai, eta bueno, ba, garai hartakoak, Zabala, Osborne ere, Bertin Osborne ere bertan izan omen zen. Eta batek arrautze bota omen zion. Zein da hori Osborne, ni Pantxo eta Peio, baina besti Bertin Osborne... Bueno, hor batzu jakingo baino baten batek publikotik hartuta arratsa da. Arratsa kopeten, bai, kopeta zapla. Tasbatu. Bai. Taska. Hombre, bea, hoy tipo hori, pensa, Bertin Osborne batia batia ez da saia. Etzen ula ez zaitzen da. Ba, entzun da, bai, baina nahi du esan Bertin Osborne bati joti ez da saia. Un día omen da, ez tipo, oso un día ez da. Bea, baina kopeten ematea meritu da, oke. Vale. Bai. Total. Bueno, honi, ez da altzatu, Gure zulotxok ondo gaz. Tofea, dagoeneko, karamelatzen nahi zego, pixkatu lan kenduko dut, azukre beltzak initzen danean,
gehiago kostatzen da jakitea karamelua intzaigun, ero ez. Txuriak initen baduzue, hor jaseitu nabaritzen da kolorea belzten azten danean, egin da, hola, beltzakin, loditasunean daia, burbuiak ikusten dik erota gehiago kostatzen da lapurtzea, horrei esaten digu, ja karamelua temperatura hartzen edala, murriztu zaigula ura, eta ja, hau gure karamelua. Orduan, honi ingo diguna da, beti, zutatik kanpo, ez nena inabota. Hoi naztu. Eta honen usainak eramaten gaitu, oieke nola dira, karamelu, bada, ez tofe karamelu bat. Hori di, famatu, ez? Berters. Berters. Ha, izen badauk horre bai? Original. Osa, Euskal, izena daukan guzti existitzen da, nola da hori? Euskalduna esatu dutena? Gure Euskal Herrian esatzen dela? Bueno, eta hemen, gurina. Jap. Eta ezeingo dugu. Eta listo. Hau joango da, oinarria. Oinarri hori ginda dagoenean, 7 minutu falta zaizkio lagin dik, eh? Ba, 7 minututxo falta bat zaizkio, ba, ikustazuen nahi baduzu zer gehiago ikusteko dagoen Aralarko santutegi barruan kasu honetan. Inguruko 300 herri baino gehiagok San Miguelen bisita jasotzen dute eta abuztuaren bigarren igandean ere Gipuzkoara joaten da Igaratzako erromeriarekin bat eginez. Bertara etortzen denak ere San Miguel gurtzeko aukera du, hori bai egungo egoeratara egokituta. Gaur egun ezin zaio musurik eman, baina bueno, orain urte batzuk arte behintzat bi ematen zitzaizkion, bata gurutzean eta beste aurpegian. Aldarearen alboan oharkabean pasatzen den gune bat dago eta hori hau da sagrarioa. Bertan irudi hau ikusiko duzuenez ama pelikanoa dago eta honek simbolismo bat du, lotura bat du Jesukristoren historiarekin eta gorputzarekin. Bueno, kontatuko dizuegu txorienen. Santutegiko sakristian oroigarriak ez ezik Arimenaldeko mezasariak ere biltzen dira. Eta orokorrean urtean zehar hemendik pasatzen diren bisitaria 7.000-tik gora dira. Aipatu behar helburu erlijiosoaz gaindi mendizale sutsuen topalekoa eta tokirik adierazgarriena ere badela Aralarko Done Mikel. Horren adierazgarri, hamarkadaz hamarkada mendigoizaleen eguna ospatzeko aukeratua izan den tokia da. Mendizaleak batzeko bertan aterpe hau dago, sutondoa mailak eta besteak beste goxotasuna. Aterpeari itsatsita jatetxea dago eta bertako gidaria Mikel Zulaika da. Bertako espezialitateak besteak beste ajoarrieroa eta salda. Beraz, ni behintzat gozatzera noa. Eta Aralartik bueltan, berri hori txorionez. Oinarria egin da. Oin. Gure tofea botako dugu. Beldur gabe. Eta goska jure eramango pixkat, itxartean. Bale, jaione? Bale. Geruza bat? Nahi eramatenik. Lase, lase, zuke. Zuke zein. Bai. Bai, bai, bai. Eta oin, benetan, ikuste duzu zer esan, hau goska jure doa. Eta hartuko dugu, gurina eta azukera jarriko hemen karamelatzen bebai, urtutzen, eta gure bananak serratan moztuko itu, hemen karamelatu. Hori, banana listoko honen, gainean jarri. Txantilli bat muntatu, eta listo. Eta karameloa xeetu, ba, hori, eta apain, garra. Bale, bale. Pita. Bueno, ba, Aralarti bueltan, zigorren azalpenak, eta berriro ere, Aralarrera goaz. Zergatik, bueno, ba, bertan gure mitologiaren olako ondare bat ere bada olako, zeinek ez du entzun adibidez, ba, gentilen historia edo bertan kokatzen dela, zuk hori entzuna daukazu ez? Bai, bai. Nola antzina, bueno, ba, kristautasuna etorri baino lehen, eta ez, ba, baziela gentilak hemen, olako ba, pertsonai indartxu, kaundik eta harriekin eta ibiltze ziena mendi batetik bestera botatzen, bueno, ba, hauek, antza behin hor Aralarko kobazulo batean, edo ba, bertan zeuden gentilak ikusi omen zuten ekialetik zetorren olako laino bat, laino dizdiratxu bat, eta zer rotezen harrituta, ba, gentilen ba, zaharrenari edo jakintxunari galdetu zioten. Bai.
gentila honi deitu, eta ba, kobazulotik ateratzen hasi zenean begia iriki bartzioten, batzu begi bakarra baizien, eta hortarako endaia edo lako labetik ateratzeko pala baten bidez edo, iriki omen zioten nola ala begia, eta honek ikusi zuenean lainoa ala esan omen zuen. Gazteak edo mutilak, kismi jaio da. Gureak egin du botan azazua amildegitik bera, eta alaxein omen zuen, hartu eta amildegitik bota omen zuen, eta gainontzeko jentilak ba, lezean harri batekin itxita gorde omen zien batzuk behintzat, beste batzuk alde egin omen zuten, eta sakabanatu, eta gero ba, galdu ere bai. Hori da gutxi gora bera jentilen ba, historia, beraien aztarnak zenbat eta zenbat jentilarri, zenbat eta zenbat trikuarri, eta ba, horti dauden beraiekin lotzen dienak kasu honetan. Zenbat harri jaurti omen dituzten jentilak alde batetik bestera. Hoi jentila botatuko harri omen da hori, zenbat daude? Asko, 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 bai, ez dakit, izenak ez ditut, bilatu, ikusi ditutzen badaude, baina bueno. Eta bai. Ez da bakarrik. Gentilen historia gero guk Bretainian beginela antzeko historia bazeo, baina bertako baolako mitologiako pertsonei batzuekin, eta historia antzeko esan, ba, gentila modukoa berdin holan itsasoan ateatzen ziren bost harri zeuden, pon, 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 eta ez, ba, hori diela botatako ez da izerra. Ba, esan, naparra izango zan da, handik, euskal, gentil napar bat izango zan da, a ber, handi Bretainian daño ez da, indarra espoli bota, berroan txak. Bueno, eta gentil oso, oso ezaguna, txikitan denok entzun izan dugun tartaloren tartalo. Begi bakarra bera, eta nork ez du ba, irakurri, ba, bere pasartea edo entzun, sikiera edo kontatu. Gogoratu tartalo ere, ba, hartzaiekin lotuta da, hola hartzain munduakin, ardi bat jaten omen zuen egunero gutxienez, eta giza haragia ere gustatzen omen zitzaion, gogoratu eraztun bat zuela, bueno, izango zen gaur egun golako lokalizadore bat. Hemen nago, hemen nago. Bai, bai, GPS-a. Garai hartan nolako teknologik zuen, eh? Bazelden, baina magikoak. Magikoak, magikoak. Bueno, ba, Patxi Artzainari nola jarri zion atzean, eta bueno, ba, Patxi Artzaina azkarra izaki, lortuzun, eskapatzea edo aldegitia tartaloren atzaparretatik, eta nola ba, tartalo atzetik jarraiki, ba, amildegitik bera jausi zen, eta uretan itxo zen. Hori penetan gertatu zen, eh? Kurioso da, ni nola ez duten egin pelikula atorren inguruko, eh? Ze honek, gaur egun modan daude, eh? Esaten da honak, benetan gertatutako, ekintzetan ba oinarritetako pelikula eta tartalo oraindik ez dute egin. Benetan. Vale, vale. Bai, bai, benetan. Ba, izan liteke zeren eta kontuz, hemen gaina badaude bi toki edo kokatzen dena tartalo horkoa zela. Bat da alde batetik Zegaman, hor tartaloetxe dolmena da ontokin, Saadar mendia, eta bestea da, hau, Naparroan Zizur nagusian ondoan hor El Perdón, eta Erreniega mendian, orduan, ipuño honetan adibidez Saadar mendia azaltzen da, baina beste batzuek aldarrikatzen duen Naparroko Zizurko ingurukoa zen, orduan. Mundu guztian gertatzen dela. Oain, zuk, benetan gertatu zela diozun horretan, horre eztabaida berriz ere, eztabaida sortzen da Gipuzkoaren eta Naparren artean. Zein. Kontxo, pelikula osatzeko garaien, historia benetakoa baldin bada, nork eramango luke, nun egingo litzateke, Gipuzkoan edo Naparroan? Mugan. Mugan. Uf. Mugan. Horre, ba, betu, ataundik horra biden, holako kurbaen baten, pateo baten, hango erdin kurba askorik ez da, hor kurba handinen. Bosteun bat, aukeran. Gutxinez, eta estaldurai batez, una maravilla. Estaldura zer da, kobertura. Kobertura, nik hor, bitu, erastunak inorti sartu bat zan, tartalo, que zingo zin jarraitu. Ze, estaldura gabe geratuko zan, erastuna. Etxe, borreon, zer da hori. Bueno. Bueno, hauek karamelatzen, esnegain arrotzen jungo naiz. Bakizu, esnegain arrotzeko, garrantzitsua. Oskailuan izan dut lehen esnegaina eta izozgailuan katilua ero hartzeko erabili behar duen ontzia. Esnegaina bertara bota, hemen litro erdi gutxiora dago, 50 gramo glas azukre, eta ero bainilla esentzia, ba, holako koiaraka txiki bat botako dugu. Eta honi, ba, eragin inbarko zaio. Oin, eragio mutil aurreko dan bolinio, bak izabestia esan. Bai. Eta hauek, ja nola karamelatzen nahi dien, eh? Bai. Honi, ja, zua itzaldi, eta bere hortan horretziko dut, ze bananak ez du nahi holan konpota inda geratzea.
Nahi dudana da, pixkat, barrutik gogor xamarraldea. Ta, hortarako ze hartu dituzu, berde xamarrak edo onduk? Horre bita izaten baita, ez? Erdi bidekoak. Niri berdeak ez ezki gustatzen da, bakit ona esuntza daukatela, testaize, baina ni berdea, ostra, eta gaina, ber, kirola dintzako, onak eldutako egine. Puntuan, bere puntuan. Besteak beste azukre gehiago eta bestelako onuragarri gehiago dituztelako, ez alde batetik. Bueno, baina gauza zer den, bananei bai azaltzen zaiela olako pinporta beltz batzuk edo orban beltz batzuk eta askoetan bai duritzen zaigu, bueno, ba ez daudela onak, baina iriki eta ba onak daude. Hoxe daudela. Hemen bereizte aldera bananak eta platanoak ditu, banana gora, banana bera aigea, baina antza hemen Ego Ameriketatik eta Afrikatik datozenak bananak omen die eta Kanarietakoak platanoak. Bai. Vale, vale. Bai, antzek bai. Izan liteke. Baina bueno. Baina berdina da, ez? Espezie, eske a ber, berez, hor nien lengunien grazia ikizien, batekin, ez, galdetu zean, nahi zuzu, platano eta banana da. A ber, euskeraz, dana, banana deitzen zaio, eta berdina da, ez berdintasuna da hori, bueno, ba, platanoa, Kanarizetik ekarri izango zela, eta banana, Ego Amerikatik eta. Baina, berak esaten zean, ah, orduan, platanoa, kilometro zero platanoa. Kilometro zero platanoa, Kanaria nun dauden ikusten bauzu. Bai, bai, eta baldin eta zu nungo azean sentitzen zuen. Hori da, baina hor beralde hortan, urruti dut, eta nahi, baina, bueno, hala, Afrika. Total. Olako duda existentziala ere sortzen du kaba eta xampain artean, ez? Eta azkenen jatorri edo gehien bai. Bat horre, ba, atzekalde hortan. Bai. Bat frantziarra, bestea, ba, kataluniarra, hori da. Bai. Baina, ah, bueno, Frantzian bertan beba dauzkat, xampanakin, xampana, dago beste bat, xampanua teknika berdina da belita, baina, bueno, beste eskualde bateko denez, ba, izen ez berdina. Probatzen ikusu eta biak, produktu berdina. Era. Bueno, gauze da, badakizue pasaden urteko horri ez nez gogoratzen, zein hilabetetan izan zen, baino, ba, Kumbre Vieja sumendiak nola, ba, lerketa izan zuen, eta horren eraginez, ba, platano, barkatu, platanoaren prezioa, ba, garestituko zelako zurrumurrua zabaldu zen. Bai. Eta beldurra ere, bai, aldi bere. Baina ez da inbestigu, Zigo da pixka? Ez naiz fijatu, ez diot garrantzia handirik eman, ze azken finean ere, ba, bertako, ba, esan dezakegu, ba, merkatuari edo laguntzeko edo modu bat izan daiteke jarraitzea erosten, lehen erosten zenuena, eta gero ere, ba, komentatu behar hemendik, ba, antza bertan ekoizten dena, 125 besterik ez ondena. Bai, ordu, La Palmakoa, hemen, platano guztitik, ekoizten denen, 125. Bai. Ordu, bueno. Ba, bai, horri izan zen kanpaina bat ere, ba, beldurrik ez izateko, ona zeola bertako platanoa. Bueno, eta La Palmako platano guztia, ez duela harrapatu sumendiak, Hori da. Bai, lan, bueno, ba, guztiategi batzuk eta harrapatu dituela, bai, handena, ez? Bai, orduan, bueno. Bala, hola, horrein. Bueno, ez daukaguna da, denbora, jaione, orduan, arrotuko dut hau. Eta behin arrotuta daukagunean, mauka batean jarriko dut, eta gero izango da, pixkat ostutzen daukagu oinarria. Oinarri gainean jarri gure banan hauek, eta ero, bom, botoi batzu jarriko izkio, eta listo, hori txikitu eta gainetik bota. Ba, zigor ez dakit, tartalon eraztunarek, hemen nago esango duzun baino tarta horrek ere. Hemen nago! Hemen nago! Hemen nago! Ikusi duzu, benetan erresa dala. Eta probatu duzu gainera, egia da kombinazio hobena eta asmatu zuten, bai. Asmatu zuten froak beraiekin zituzten, eta kombinazio hobena hau da, baina beste dozin frutarekin eitea ere, kosua gertuko da, Kontuz, bada kafea edo txokolatea sartzen dionik edo erantzen dionik ere, orduan bai, aldaerak eta, milaka. Eta izaten bauzu etxean, Argentinatik zuen lehen guzua degarri dago lako esne gozoki bat, esan dago da, dulce de leche edo delakoa, ba, bikaine. Eta baten bat egon guapetzen da, eta olako Nutella pixkatekin oinarrian be. Un egin eta gora San Fermin. Pekata minuta, gero kate hiru buelta eman da, listo. Bai, hemen, bitu, bai geratu zain dena pixkan dik ustot, eta txuriak inein da, errexe betzen gozan, karamelu bat ofea pixkat bigun aldera, Olan, nahiko nuen itxastea, baina gero ingo zegoen, olan, blup, pixkat irekiko zego, baina oidio benak. Jateko erxaua. Oidio benak. Eta hau da, hemen motraioan inditu dena gure estizko karameluak, txikitu pixka, eta honek emango dio, ba, bueno, olako ikutu parregarri bat, jaione petazeta bat dago izkion igual,
Hori hona izan zan petazetana. Gustatu zitzaizun, benetan. Asko, puntazo bat izan zan. Baina, bueno, hemen nahi duzuena bakoitzak, eta zuen urrengo lagun arteko afarirako ero, postre hau, afaria, askaria, bueno, berdin da. Atxaldekoa. Bai, ez da, umek, hau, umei eta itxiko, bikaina. Zenbateko gozea dauken, jai honen marezkurena? Ba, tartalok adinakoa. Aralarren gora eta bere hibilitzak ero. Tartalok adinakoa. Baina. Ardi bajateko hain behi agian ez, baina bueno. Bueno, ba, ez ne gaina pixat urtutzen ez, guk, ez du gulako itxoin, hau, ostu arte, baina, bueno, horrela. Alare. Osa, hau, barrura, orduan, hemen apurtu ero, hemen barruan ero. Venga, granatu azkarrau, venga, bagoazela da, maida. Zein behar duzu, berak esan duen, bolau, iru, eta orduan hasi behar jaten. Barkatu. Hasi berrien ez, programan. Eta, una da. Erra. Ea, oina, bai, ja esan du, posla, iru, oin ja jantan. Da, bila, eh? Bai, hau, tofean, urrengoan, epizkada da, bueno, zuek etxean, ni baina boten duzu, seguru. Erra, buah, pasada. Ez que platan uolan, puntazo bada, banan hauran. Bere osotasunen, ikuste honekin elezar bateri gazteko modun gaudela, da hemendik agian mila urtetara edo ez, kondaira gisa zigorri turrietaren, nola da, banofi postrea. A, banofi esan, ero tartofi esan. Ez, benetan, eintzazu etxean, postre erraza, goxua, eta mundu guztiari gustatzeko modukoa. Inungo sekretu gabe, eta esan dako, oinarri nahi duzu nahi bile. Saltzen dituztein, baina gaieta atzo txikitu eta gurin pixatekin. Ba bai, eta bueno, ba guri programa agurtzea besterik ez zaigu gelditzen, eta nola ez eskerrak ematea ere bai Aralarko santutegiko, ba bertako langileeri, bertako ordezkari, eta bertan hartu ziguten guztiei eskerrik beroenak, baita ere Joseba Oriokoari iradokizuna bialtzeatik, beraz, bueno, ba guzti honekin batera. Eta gure lantaldeari, hobena ziela. Bai, baina tarti gabe daude gaur. Izorre. Un desastre, la vida.